Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Gaur 1984 urtera egingo dugu atzera egiten dugu beti bere aurrera egiteko. Bilbon sortutako alkarte bat ekarriko dugu Eusko ikaskuntzaren sintonia honetara. Bizikletak aitatuko ditugu. Hilabeteko azkenengo eguaztena da, eta lehenengo eguaztenetan eta azkenengo eguaztenetan Bizkaia Irratian Eusko ikaskuntzaz gozatzeko ere izango dugu. Hau berezia da, aurtengoz behintzat azkenengoa dalako. Hori aitaturik Bizkaia Irratiko entzuleok jaso izue ondo etorria eta ondo etorria biziz bizi alkarteko ibe emongo deuzague. Yolanda eta Jose Felix eta Yolanda dira gaur bizikletea hartuta uinen bidez bidaian erabiliko gaituenak. Yolanda, trabudua ondo etorri, zelan zagoz Yolanda? Ondo, eskerrik asko. Bezain beste, Jose Felix Rodríguez? Ba, mentzea, pizka bat hitz egiteko. Zelan etorri zari honaino, asko galdutzea ez bada? Bueno, bizikletaz noski. Bizikletaz etorri zari honaino. Bizikletaz. Zelan beste da. Hori da. Bueno, ezagutuko dugu Bilbo beste bizikletearentzako ibilbideak aintzat harturik, ezagutuko dugu zeuen elkartea lehen eta orain zelangoa da, zenbaki bezarien, eta hori guzti hori. Ezaten izan dugu, zeuen elkartea 1900 eta 94 urtean sortutakoa dela. Ez dakit zeuek azikerarik zago zen jarraipena egin dozuen biziz-bizi elkarte horretan? Bueno, hasieratik ez gagoz ez, Josetxi ez da neubez. Hor badago jarraitzen dabe elkarte horretan hasierako kide batzuk, hor daukagu Josu eta Manu Diaz, eta badaude batzuk, bai? Nik neuk bertan 8 urte inguru darodaz, bai? Hasiera batean, izan ziren, holan bizikleta munduaren inguruan, zaletasuna zuten, holan ezagun lagunak, bai? Erabaki zuten, elkarte bat egitea. Eta eurek emon zituzten lehenengo pausoak, eta guk haien pausoak jarraitzen ditugu. Bueno, ni pizka beranduago sartu nintzen, 2000 urtean sartu nintzen, urte horreta baino beste bateko gauzak egiten, mendirik eta erremoduko gauzetan, eta momentu batetik horrean zen, ikusi nuen hori mugimendu polito bat zelak, eta nire bizikletarekiko zaletasunak edotan diago zenez, hor gero eta goiago sartu naiz. Egia esan da, 5 urte dara mala taldean. Eta zegaitik hori, erabaki hori? Bueno, ez daki, mendiko mundu diren torrela, momentu batean Bilbora bueltatu nintzen bizitzera, eta, ikusi nuen bizikleta gozatzeko gauza bat zela, ibilgailu baten moduko, erabiltzeko moduko bat zela, eta nirentzan momentu batetik horrean beste mundu bat zabaltzen da nire buruan, eta, egia esan da gero eta sartuago nagola mundu horretan. Horra da, Yolanda, baietz esaten burua, adozago zerduan. Bai, neu beti izenaz bizikletaren erabiltzailea. Eta, nire kasua izan zen, erabiltzen nuela, baina nuela elkarterik ezagutzen. Eta batean, topo egin nuen elkarteagaz, eta bertoko kidea egin nintzen. Esan behar dugu bizikletea erabili lehiela, garraio bide moduan, edo eta aizi aldirako. Ez dakit hori kontzeptu hori, zelan azur mamintzen dozuen elkartean bertan? Zer da bizikletea? Zuk esan duzu bi helburu, baina ni beste hirugarren bat esango nukela, Bai. Eta, nik horren aldekoa naizela, eta da bidaia egiteko modukoa tresna bat dela, ibilgailu bat dela, zuk esan duzela, oso zentzugon behar, baina bai. Garraia bide, ibilgailu bezalakoa, bigarren izan daitekela isialdiak, edo ondo pasatzeko modukoa, baina badau beste hirugarren bat, ere, nik esan nukela, ere, horik bidaiak, eta, horre, mundu dizehar jende pila badagoela bizikletarekin, eta mundu dizehar, bizikleta hilabete bat emendi, hilabete guztik, bi baino gehiago, igual hirugarren bat ere badagoela. Bai, edo baleiteke zaioa amaitu orduko 4. bat aurkitzea. Segura, horrela garaitu edo beste 4. bat aurkitu. Hori da. Eta biziren helburua argi eta garbi, bizikletea bera sustatzea eta bultzatzea da. Zein eratara? Hau da, bizikleteak
zer ekarriko lezkio, zer ekartzen deutzo herritarrari, uritarrari, Lorena? Bueno, argi dago ja, hau ez da biziz esan beharrekoa, baizik eta politikariak eta gobernuko hainbeste jendea be ohartu da zelan Bilbo moduko Bilbo dekon neurrirako bizikleta garraio bidea bezala erabat egokia dena, ezta? Hor ikerketatan, Stuart Wilsonek egin zuen 1973an, hor egon zen energia krisialdi baten aurrean berak ikerketa bat atara eban, eta hor argi itxi zuen 7 kilometro inguruko desplazamentutarako bizikleta zala garraio biderik egokiena. Oinez joatea baino 3-4 aldiz arinagoa, bai? Eta osasun aldetik ere, hor pentsatzen dugu, igual kirola asko egiten dugula ez hainbeste, kaloria be, bakarrik 0,15 kaloria gramo kilometroko erretzen dira. Eta orduan, horrezan nahi dugu, distantzia horretan, gorputzarentzako eta baita ingurugirorako oso egokia dela garraio bide hau. Zeuek erabiltzen duzue garraio bidea, egunero? Bueno, ni esan da egunero ez dola erabiltzen, Klimak ez da laguntzen? Printzipio ez, nik ez dauka kotxerik eta orduan normalian saiatzen dut oinez jutea, oinez ezin gara saiatzen du garraio publikoetan jutea, eta gero, hirugarren medio bezala bizikleta dukara. Osea que azkenean finean da hiru gauza horien arteko bataz besteko bat, bitarteko horien bat, ez da lehentasun bat, beti bizikleta eskun beharra dukala. Aukera bada, ezta? Beste aukera bat. Aukera bada, Yolanda bai? Osagarria, guk, desde luego, intermodalidadearen alde egiten dugu, eta baita, bizikleta, trenbidean eroti, distantzia luze bat egin behar baduzu, eta gero, laburra, ezagit tren geltokitik zure etxera, adibidez, eroten duzu bizikleta trenez, eta gero, osea, kombinazio bat. Osea, gure helburua ez da bizikleta, bakarrik munduan egotea, ez da, osagarria. Ez bautza zuria, ez da? Grezioa badago. Baina, bai argi dago momentu hontan Bilbo batean bizikletaren erabilera oso txikia dela. Momentuz ez dela ailegetan 100% bez. Hor da gabiz mugan, 100% ailegateko, ez da? Eta, momentuz hori oso erabilera txikia da. Turistentzako ipintzen ditu bizikletak? Bai, turistentza jartzen dituztela, eta honek arazoak sorterazten ditu, batzuetan turistek ezakitela ondo ibiltzen, eta espaloitatik sartzen dira, Bilboko aldezarretik ere sartzen dira, eta bain momentu enten gure taldean hori eskatzeko gauza batela, osea, momentu enten bestera bateko arazoekin topo inditugula, bizikleta ondo dagoela, baina, claro, aurkitzen dugu beste alde batetik jende batzuk ez duela ondo kontrolatzen bizikleta, eta orduan, sartzen dira espaloietatik, sartzen dira oineztunkontzako lekuetatik, eta, hor bestera, argi dagoena da, momentu aldatu dela, eta orduan, bestera bateko arazoekin topo inditugula. Seguro baiet. 1984 urte azkero gizartea bera aldatu eginda, Bilbo bera aldatu eginda. Bai. Guztiz, eta horrek arazo barriak ekarri ditu zalantza barik. Zeuen taldea be aldatuko zen, gaur egun zenbat kide zari, zelan egiten dozuelan, zelan kudeatzen dozue hau? Momentuz, 100 pertsona gitxi gora bera, gagoz hor, bazkidek edo kideak garenak, ez da taldeko kideak. Baina gero, antolamentuko gauzatan, dozena pertsona edo mugitzen ari gara,
biltzen gara hilearen lehenengo eguaztenien laboltzan aldezarrean arratsaldeko 8etan dinot batan batek entzuten badeu eta beti batzen zari hor hilabeteko lehenengo eguaztenetan 8etan bai, orduan edo norba konbidatuta dago etorteko, batzarretan parte hartzeko eta bere ekarpenak ere hori plazaratzeko bai ondo. Da, orduan, hori zetzen da bilera orokor bat, eta hor gero egiten dugu, azpitaldeak, ez da, bakoitzak aputxu bet, hartzen dugu, gehien identifikatzen den arloa, edo beto egin alduen lana, bai, adibidez, batzuk kudeatzen dabe, webgunea, beste pertsona batzuk, gehiago igual, aizialdiko jorratzen duteles, edo gehiago gustaten jakeles, igual asteburutan, edo, bizikletaz bidaiatzea, igual antolatzen dabe, txangoak, bai, beste batzuk, igual, konbidaketa dekogula, ontsa adibidez, egiten ari dira, Euskal Autonomiako bizikleta biden lurralderen arloko planaren hori planteamientua, sortzen ari da, orduan konbidatzen ditu, olako bilera batera, orduan lanak banatu egiten ditugu, bai? Eta, gero, hor koordinatzen dugu, hilean behin, bai, taldeak, eta, holandoaz gauzak txika irtetzen, ez da? Bai, zaiatzen ditugu lan taldeak egitea, batzuetan asko gustatzen zigu, lan taldeak osatzeak eta horregak eramatia, baina, egia esan da gaur egunean, gure moduko elkartie batian, astero 12 lagun batzea, nahiko ondo dagoela. Eta orduan, tirata biraka, hor gauzela. Ibilaldiak, berbaldiak, batzarrak. Bai. Diapositiben emaldiak, bidaiak. Bai, bizikleta goguna, mekanika, ikastaroa, beste, bai. Behar izaten dira ikastaroa, besta? Bai, ikastaroa behantolatzen dugu, hori mekanikakoak, gero baita nagusientzako, horreko zaurrakastatxoak dira, persona nagusientzako, bizikletaz ibiltzen ikasteko. Bizikletaz ibiltzen ez den dakien ez jendia intxaterera ikastaroak antolatzen ditugula, eta egia esan behar du, izugarrizko arrakasta da izaten dugula horrekin, eta gurentzen oso eskertzeko gauza dela, ezin duzu imaginatu zenbatekuak ematen dizun, 40-50 urteko emakume, esaten dut emakume, normalean ara juten dizenak emakume esaten dizelako, bizikleta zibiltzeak ematea. Irakaskuntzak guanez, eta inoiz ez dut hainbeste eskertzeri jaso, horren moduko lan bat egitea. Urduri joango dira, ez da? Oso. Ni gogoratzen dut lan ikasi neban aitaz bizikletan ibilten, eta esan benetan gozoa izan, Izan. Jendea urduri dator, baina, lehenengo egunien, agujetak dituzte, ule puntetan beba izan beharra, ez da, baina, datozelez, entusiasmo handiagaz, eta gehienak, nik esako, uneko 80 edo ikasten dauela lehenengo ikastaroan. Izaten dira 4 egunetakoak eta ikasten dabe. 5 egunetakoak izaten nahi dira, normalen egiten dugu egun bateko ordu batekoa, bitzanda, bata sortierak arte eta beta sortieratik behatxak arte, eta bakoitzean 15 bat edo, batzen hori dizela, eta, zera izugarrizko arrakazta, eta gurentzat ere oso lan gustukoa. Ezkerronekoa da. Ezkerronekoa, bai. Ze polita, ditu, nonok ez badaki, gurentzulen arteko batek ez badaki bizikletan ibiltzen, Bilbora. Etorri Bilbora. Ikastaroak aitatu dugu, zer gehiago? Hor bezi ikastaro mota izeten da, gero, hemen Bilbon momentuz, dekogun bidegorri infrastrukturan nahiko txikia da, dauz 14 kilometro eskaz dauz hor, bai. Orduan, askotan, bili behar zara, bide barritik, trafiko arruntan artean. Eta hori arriskutsua da. Arriskutsua, geupe esaten dugu trafikoa garela, ez da? Orduan, gupe eskubidea daukagu bidean ibilteko. Zilan arriskutsua bizikleta duna tira.
Orduan, hor, pertsona batzuk igual, ez dira ausartzen, ez eta bizikletaz jakin ibiltzen, ez dira ausartzen trafiko artean ibiltzen. Orduan, horretarako ere, ikastaroak dagoz. Antolatzen duguz, igual sarrien egiten dituzten ibilbidetan, itinerarioa ja markatzeko zein kaletatik dagoen trafiko gitxien, eta hortik laguntzen, igual 2-3 egunetan, eure konfidantza hartu arte, eta, horlan, eroso hau, ezta? Konfiantza batzea. Hori ikastaro mitatez itzela. Bestaldetik ere, udaletxikue badaukate proiekturen bat, 30 kilometroko zeari baten montatzea Bilbon, eta guri eskatzen digute gure itzia, eta gure aportazioak egiten dizkigu udaletxeari, ez no? Eta horretan ere, daukakula lantalde bat, horretaz egun informatzeko edo laguntzeko. Bilbon egia esan dagoan bidegorria eskaza da. Ez da, gaur egun Europako herri batzutara begiratzen badugu, zer ikusirik bez? Europa edo elkarte autonomoko beste hirietara. Hain urrun joan barrek ez dago. Bagoaz Gasteizera edo Donostiara, bikoiztu, batek bikoiztu eta besteak hirukoiztu egiten ditu gure zarean. Egia esan da Bilboko bidegorrien zarea nahi ikuskazan da. Elkarte autonomoan eskazena. Eta badago lekurik Bilbon bidegorria egiteko? Badaukazu zuek ibilbide hori burutan? Nahi eskero, bai. Asuntua da, nahi duguna, nahi eskero, bai. Baina asuntua da, bidegorria montatzeak eta horre moduko sare bat montatzea, digua, suposatzen dagoela. Eta batzuetan beste batzuren kontrakoa zagozen azta. Ordan, lekua beti dago da, asuntua da, ez dela erreza. Borondatea. Ez dela errezak, eta azken finean horren atxian dauzela, hori, politikarien mugimenduak. Hemendik hausnarketarako deia egingo dugu, ez da? Bidegorriak egitea, karua garestia izan daiteke, buruminak ekarri laikez, baina zer da garestiagoa, ez da? Automobila, kutsadura, egunotan ikusi dugu grebak, danok gasolina bila, zikosia beha itatzen da, garraioaren grebea bitarteko, bagara inor, ezkara ezer, aurreko mendera egin beharko dugu salto, eta geure aurreko engandik zozer ikasi, ez da? Ez dago errez. Esan dugule 1973an Holandarrek krisialdiren aurrean erabaki hori hartu zuten, eta gaur egun eredua dira munduan bizikletan erabileraz, adibidez. Bai. Hori aitatu dugu, orain bakoitzak ikusi dakiala. Web horria badaukazue, informazio gehiago gura izan ezkero, zer klikatu beharko dugu? Bizi ezkero bilatzailean agertzen da, www.bizizbizi.org. Hora agertzen dira ikastaro guztiek, zeuen joan etorriak, bilaldia begiten dugu zela esan dugu, hori guzti hori. www.bizizbizi.org, eta hora agertzen da, jorratzen eta egiten dugun zera guztien. Gero horretaz aparte daukagu telefono zenbaki bat, ez dakit norbait interesatu baldin badao, gu beti telefono horren atxien gauzela, eta orduan izango telefonoa, ez da, 667 462 122. Taldearen telefonoa da, eta orduan web orrialdearen horren bitartez, telefonen bitartez, saiatzen dugu bazkiden guztien gana gaiegatzeak eta harremanetan jartia. Eta telefonoa zen entzuten duzu, biziz bizi? Taldekide batek hartzen du, eta orduan, berak ematen du. Celebrea daukazu izena. Celebre ez. Ondo pentsatuta dago. Biziz bizi. Oso egokia, nik hau asmatu zinean, edo asmatu zitenean nik ez ningun taldean, baina egia esan da gero Espainiak eta munduko Europako beste talde batzurekin egon da, beti enbie, gatela jodezu, asmatu izula izenarekin. Bai, oso ondo, eta gainera euskera oso polito galditzen dalako, ritma polita gunkala. Oso polita, eta Euskal Herria aitatu dugu, klimak ez da laguntzen bizikleta zibiltzeko egunero ba. Hori ez da gira, el klimak laguntzen deu lanetarako, holan ezen gara, ez gara urten goinez bez, euria da, euria gauza derra da askotan, eta... Hori igual topiko bada, Segura bizarra esaten jako euriari?
eta ona leku askotan, bai. Hori igual topiko bada, eta ni adibidea jarriko nuke mai gainean, eta asuntoa da Donosti eta Gipuzkoako klimatologiak edo klimak eta Bizkaikoak eta Bilbokoa antzekuak edo berdina dira. Eta Donostin eta ikusten izugarrizko bizikleta kale guztietatik eta hemenez. Ni uste dut klima topikoa bat dela. Igual, zankontzen badugu pizka bat ere ez bateko arazoak edo ezberdintasunak aurki ditzakela, ezta? Eta ni uste dut Bilboko asuntoaren diena, aldapak, ezta? Hemen esaten dugu botxo bat gaudela, Bilbo beti izan da botxo bat. Eta orduan, pues, jendeari bildur gehienik ematen diona da aldapa. Eta ni uste argi daukate Donosti eta Bilboko arteko ezberdintasunak, ezta? Donosti eta Bilboko klimatologia antzekuak edo berdina. Eta Donosti izugarrizko jendea da bilela bizikletaz, eta hemen askoz gutxiago. Zergatik nire hitziz da aldapa. Aldapa, egia esan horrek atzera botatzen da. Bani hortaz nator bat, Jose Txigaz, aldapak ez dira, infrastruktura dira. Infrastrukturak eta jendean ikuste dut ondino ez garela mentalizatu erabileraz. Nik hori esango nuke, adibidez, hartzen badugu aldapak, San Francisco da masa kritikoa sortu zen iria, masa kritikoa badakigu zerran, hori bazeran errebindikazinoko, azken barikuko bilera eta iriaren zehatzeran egiten da paseo bat, horren, San Franciscoan sortu zen. San Francisco ikusten dugu telesaiatan eta dana da aldaz gora eta aldaz bera, ezta? Orduan, han nik jentea ikusten dut, aldaz gora badoaz, bizikleta eskuan daro, Ze bizikleta, eta gero, esango dut, ezagozela leia batean, edo norgeiagoka, orduan, aldaz gora bada, bajatu behar zara bizikletatik, zatitxo baten, bajatzen zara, goten zara, eta bueltan aldaz bera deko zuta. Hau ez da euskal bizikleta. Hori da, ez da euskal bizikleta, ez. Zelango bizikletea eukibarko gonke bardin da? Hombre, bardin, nik batez ere klima gaitik hor bai aipatuko neuke, behintzat guardabarrosak ipintze, zeostantzien ondatuak abaiten zara euria aiten dagoenien. Eta hortiz aparte norbera den guztokoa. Eta aurrera. Egia, esan da egiltzeko ez daukagu asko gastatu diare, alik eta gutxiren hobe, bai, nazaitasun ez ibiltzeko. Hartu bizi. Beste gauza bada, asma baldin badukazu, korti mugitzeko, eta bidaiak, eta ze horre moduko bat egiteko. Baina hilik ibiltzeko. Eta nik esango nuke alik eta gutxinen gastatzea asko zori. Hori da. Bizikletea, hortxe daukagu, askotan hautza batzen, zegaitik ez, orain udea izan leiteke, egunerokoan bizikleta zibilten hasteko, sasoi ederra. Baleiteke. Hori geure entzulen esku itxiko dugu. Zeuei, mila esker, biziz bizi alkartea ezagutzen laguntzea gaitik, Jolanda Trabudua, eskerrik asko. Bale, zuei. Eta beste, inbeste, Jose Feliz Rodríguez, ondo bizi, biziz bizi. Eskerrik asko. Oso ondo, listo. Oso ondo. Bai. Oso ondo. Bai. No me metes a mí con el clima que te voy a hacer. Eso respuestas, joder. Aldapa, dice. Las son aldapa. Zaki. Ni konbentituta. Bai. Gitzi, askorik ez. Derion. Eta ni hemen. Bueno, bizikleta polite, bai. Ni derion. Bai. Bai, gitzi. Bilbora etorteko, imposible. Baina, nik askotan esan dut hemen irratien, prentzaurrekoetara ibateko bizikleta behar du. Hemen bertan, bai. Bueno, udalak hemen dotzo langilei, berginek badituzte, pedroketara itzen zuen. Ez que nik benetan, imagina, basta badeko zu, 3 prentzaurreko. 10 terdiek, 11 eta 11 terdiek. Gran Via 85. Arriaga, bizikleta, ibilgailurik, marinena, oberena, eta nik ezaten atziet, bizikleta, nek ekarkoz neurea eta listo. Bai. Zamen gordeleku baten. Baztertxu baten, eta horrela. Itxumetik horrela, hasi azala. Bai,
Aukera ona da. Bai. Eta txinoak eraten duri hor guardazola, bai, bizikletan behar zenean. Txino nikan iten dut behar eta batek eroten deu. Osea, antzineko lada, ja, adineko gizona, eta joaten da bizikleta eta guardazola. Bai, Bai. Aitu, gero eta tontoa gana. Horrek abilenak. Bai, horreria, bueno, es que hemen pasatzen da hori, modernidadiekin dau dana de repente garbitu, ez da? Bai, osea, esan dut, ohitura on batzuk eren ipizan ze hori, esan duguna, bizikleta, ez beti bizikleta eta dana bizikleta, baina lagungarria denean, zeraitek ez? Baina ja, hartu dugu ez ohitura batzuk, eta ja pentsetan dugu hori ja baztertuta dagoela. Hortan, zera, baina, bueno. Bueltatzen da. Bueltatzen da, ez da? Hombre, gero eta asko zein. Bai. Zirkulu gara. Bai. Egute ja, ez dugu ez esan urrengoko, esan algen duzan urrengoko programa, ez dugu esan. Dauzen nahondino dauzen ekintzak, baina bueno. Ez dugu esan. Ez dugu esan, baina bueno. Aitatuko daz nik, web horrian, nahi bat duzu aitatu, ginkana eta dago ondino, gertatzeko, eta argazki lehiaketa. Bai. Dinote, aukera badekozu, hortan egon azpentsetan. Bai. Web horrian... Encuentro, topaketak asko zizkidu. Topaketak, bai. Topaketak... asko, hori beste egun batean gabetzen dugu. Bitu, esperantza zaburtuko dugu alkar, ez da izi, Topaketak bi urtetan mehi antolatzen dugu, Peninsula Maian, Peninsulako... Bai, konbizitalde de marroa, baina... Konbizitalde koordinakunde batean zatu gauzela, Peninsula Maian Portugaleko egin batera, eta bi urtetan behin batzen garela Peninsulako talde guztiak, eta egiten dugula 9 eguneko ibiltaritxo bat, hortik, Peninsulako dozein aldetik. Hiri batek antolatzen ditu, osea, bueno... Edo lurralde batek... Talde batek, bertoko talde batek. Hemen izen zien oindala 6 urte, ez? Claro que... Bizkaian... Irugarren urtean. 2003 urtean. Bai, bizik antolatua. Kantolatu duen Peninsulako talde guztientzat. Prestatzen zuzi... Malagan, eta batu ginen, lagun inguru, eta, bueno... Gero harremana dauzkagula, eta, bueno, Europa ziklista da, izan, eta, Bueno, beste zaio bat egin behar dago. Pues, claro, bai, beste bat egin behar dugula. Europa maian, kornetio gauden Europa egiten diren talde guztiekin, eta hor sartu gaudela koordinakunde batean, ETC, Europa ziklista da, izan, mitotako erakunde batekin, eta Peninsula maian, gauzela koordinatuta, 53 taldekin. 53 talde. Gure moduko, bueno, dia berdina dana, bakoitza bere izatuna eskola, baina gure moduko taldekin. Eta horrako guna web orrialde bat. www.conbici.com Conbici.com Aukera badaukazu, aipatzeko, oin gelditzen jakun ekintza badau gaueko biziginkana, hau izango da 27an, izango da 10 inguruan, honi nezago jarrita webgunean. Baina, bueno, ja jarriko dugu, baina hau no zumateko. 26an, duen oso ondo zango bia, biziginkana, bai, hau da oso divertigarria. Zegoten jakos jendeari galdek ez bakizu zegoen ginkana. Bai. Galdeak eta gero zariak eta moten dira, eta, bueno, taldetan, edo banaka edo egiten da, bai. Eta izaten da, bidegorri, osea, eta izaten arrizko handiko ibilbidea. Eta gero, bebai, ez dago hemen jarrita, baina ongo da, argazki lehiaketa. Eta izaten da, bizikleta irian izaten da gaia. Hondino bez dago jarrita, baina jarriko dugu datorren astean edolan. Eta izaten da, oin zabaltzen da epea, bueno, oin ja ematen dira araudiak eta baldintzak eta gero izaten da, iraian lehenengo astean edolan entregateko argazkiak. Orduan, honek biak aipatu alba dituzu. Bai, aipatuko dugu. Alba duzu, ezetuko gintzuke. Bai. Horan egiten jako apurbete, eta? Bai, hola jentea be, bai, aipatuko dugu. Bai. Eta hemen ere aipatu aldabe bai, bueno, guk ez dugu antolatzen, baina la masa kritika. Hori ezin dugu esan. Guk ez baina berak, bai? Ez? Ez ezin dugu esan, ez? Bera, Juan Morena. Masa kritika inorri duela antolatzen.
gu bai aturatzen dugula. Ja, bueno. Publikoki gartu. Hori da. Ja. Bueno, erreferentzia ginke. Ba, hori, hilabete bakoitzaren azkenengo ostirala, arratsaldeko 7:00 diputazioen aurrean. Que justo da saioko baina horrekin da gure taldea agertu. Osea, horrez daukagu inolako baimenik eskatzen. Baina hori egiten dugu hilabetero. Hilabete bakoitzaren. Printzipioz egiten da mundu mailan. Osea, da mugimendu bat mundu mailan egiten dena, eta orduan hilabeteko azkenengo ostirala. Ez da zuen saioaren urrengoko eguna. Ostirala, azkeneko ostirala arratsaldeko 7:00 hor Gran Via kalean Diputazioaren Foru Aldundiaren aurrean. Zazpidek? 7:30. Vale. Agian baizan aldozu... Baina horrekin da taldearen izena agertu. Igual zeu... arteko gauza bat hor batzen nahi no. Eta badakizue, zelan egoten da... Normalea eta ontura nagoela... Igual esan aldozu zeu joango zarela. Esan dozu, asmoa daukat, haitxu gaur igual masa kritikora... Ja, elkarrizketa bat iten dugu. Joateko. Vale. Baina hori aipatu ez da konvokatoria bat, da koincidentzia bat, ez? Bai, hori da. Bueno, hau negazio geratu nahitike? Bai, esan zen apuntako dut hemen, behar baduzu. Ez. Eta nahi baduzu onelako bat, nahi baduzu. Hori, jani buru plastikoa. Bai, hor dago zarbitarten batzu pedazor sartuta topaketakoak eta hori bebai. Osea, webgunean beba dauz, informazio gehiago. Ondo, begiratuko da ziak. Goren zona? Zer ezagut. Bai, lanako eran, topa. Bai. Eskerrik asko, Bai, gure